Kaixo, ongietorri jakindunera. Dakizuenez, arrazionalizazioa izendatzailetik erroak kentzea da, bai? Izendatzailean aurkitu ditzakegu, bai, erroak bakarrik, erroak biderkagai gisa, edota, kasu hauetan bezala, erroen arteko batuketak eta kenketak, bai? Gaurko bideoan ikusiko dugu ea zelan egiten dugun arrazionalizazioa kasu hauetan. Beti bezala, buruan izan behar dugun galdera, edo gure buruari galdetu behar dioguna zera da. Ea, zein adierazpenekin biderkatu behar dugun izendatzailea biderketaren emaitza errorik izan ez dezan. Bai? Momentu honetan egingo duguna da berreskuratu identitate nabarmenei buruz dakiguna. Bai? Gogoratzen duzue formulatzo hau. A, gehi, B, bider, A, ken, B, berdin, lehenengoaren karratua, ken, bigarrenaren karratua. Zer gertatuko zaio erro bati berbira jasotzen dugunean? Dakizuenez, adibidez gure lehenengo adibidea. Erro 5 karratu, den erro 3 karratu, erroa eta karratua deusestatzen dira, eta errorik gabeko adierazpen bat lortuko dugu, bai? Beraz, hau ikusita, argi dago zein adierazpen erabili behar dugun erro hauek kentzeko, ezta? Erro 5 ken erro 3 bider adierazpen honen konjokatua. Hau da, adierazpen berdina, baino aurkako eragiketa ikurrarekin. Hau da, erro 5 gehi erro 3. Bai? Izendatzailea moderatu dugunez, zatikiaren balioa ez aldatzeko, zenbakitzailea be biderkatuko dugu adierazpen berdinarekin, bai? Bat, bider, erro 5, gehi, erro 3. Formulatzoa aplikatuz, lehenengoaren karratua 5, ken bigarrenaren karratua 3, eta orain errorik gabeko izendatzailea lortu dugu, bai? Goiko aldean bata kendu dezakegu, erro 5 gehi erro 3, izendatzailean 5 ken 3 2 eta zenbakitzailean erro 5 gehi erro 3. Adierazpen hau ezin dugunaz laburtu edo simplifikatu, oedan utziko dugu. Ikusiko dugu bigarren adibide hau. Kasu honetan be batuketa bat daukagu, batuketa horren barruan erroa, beraz, erroa kentzeko konjokatua erabiliko dugu. 3 gehi erro 2, eta orain adierazpen berdina eragiketa kontrako eragiketa ikurrarekin. 3 ken erro 2. Zenbakitzailean 2 bider, hemen idatzi dugun adierazpena, 3 ken erro 2. Izendatzailearen emaitza, lehenengoaren karratua, 3 karratu, 9, erro 2 karratu, 2. Bai? Eta momentuz, zenbakitzailea horra utziko dugu, bai? Azkenengo pausura arte. Bederatzi ken 2, 7, 2 bider, 3 ken erro 2. Simplifikatu dezakegu 2 eta 7 ez. Beraz, nahi izan ez gero, zenbakitzailea eragin dezakegu, bai? 2 bider 3, 6, 2 bider minus erro 2, 2 minus 2 erro 2, bai? Zati, zazpi. Egin dezagun azkenengo adibidea.
Aurreko kasuetan bezala, erro bat daukagu, kenketa baten parte da, beraz, konjukatua erabiliko dugu erro hori kentzeko. 3 ken 2 erro 3, bider 3 gehi 2 erro 3. Zenbakitzailean 3 bider konjukatua. 3 gehi 2 erro 3. Honen emaitza, lehenengoaren karratua, 3 bider 3 bederatzi, ken bigarrenaren karratua. Hemen kontuz, ze bigarrena 2 erro 3 da, bai? Beraz, 2 erro 3 bider 2 erro 3, bai? 2 bider 2, lau, erro 3 bider erro 3, bai? Aurrekoetan bezala, zenbakitzailea momentuz, horre dauztan dugu, lau bider 3 12, bederatzi ken 12, bederatzi ken 12 minus 3, bai, eta zenbakitzailea 3 bider 3 gehi 2 erro 3. Zer ikusten dugu hemen? 3a kendu dezakegu da, bai? Beraz, zelan gelditzen da gure adierazpena? Minus ikurra, ez dugu ahaztu behar, 3 gehi 2 erro 3, bai? Edo, minus 3 ken 2 erro 3. Hau izan da guztia, gogoratu, bai YouTubeen, bai web orrialdean jarraitu jakindun.